Azken saioa 320 duela oso gutxi izan zela dirudi, baina egia esan da, pasaden saioa uda baino lehen izan zen, ekainan izan zen, eta ja urrian gaude, ia 3 hilabete pasa dira, eta sarean zarekin bueltan gaude teknologiari buruz hitz egiteko, ze azkar pasatzen den denbora. Eta gehi esan da, azkar pasada, udan zehar gauzatxo batzuk gertatu direlako, gure herrian influentzia asko dituztenak, oioi buruz komentatuko dugu saio honetan, baina baita, orokorrean gauzatxo interesgarriak gertatu dira saio honetan kontatuko ditugunak. Hor erdian egonda beti bezala Apple, Europa... Gauza interesgarri asko egon dira, saiatuko gara urrengo orduan zehar guztiak komentatzen, baina ziur baten bat hor alboan utzi beharko dugula urrengo programarako. Dena den, guztiak beti bezala izango dira teknologiari buruz. Uste dut gaur gainera gai oso teknologiko puruak ditugu, ez dugu komunikabidei buruz hitz egingo asko, gainera gauza oso potola gertatu dira, duela gutxi Facebook eta WhatsApp pikutara joan dira, orduan horri buruz ere hitz egingo dugu. Beti bezala, hemen zaudeten irratian edo podcast jasotzailean, betikoekin eta betiko egunetan, bi astetan behin, sarean zehar, egingo dugu teknologiari buruz hitz egiteko pizkatxo bat zuekin. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkindu? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat, info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00-bederatzi da. Telegram ere daukagu, 688-688-00-bederatzi. Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Zean maizen abestia kopiatuz, ez da negua joan, baizik eta uda joan da, eta sarean zehar bueltatu da, behin uda joan da. Eta behin, sarean zehar hasita, betikoen aurkezpena egin behar dut, ni Inigo Sendino naiz, batzutan, beste batzutan agian ez orokorrean, bai? Baina nire aurrean berri teknologikoak komentatzeko eta gutxi gora bera betikoa egiteko daukatemen Borja Arbosa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Inigo. Pentsatzen nengoen behitu entzuterakoan jingle hori kontaktu edako erak eta WhatsAppa eta Telegram. Ez bakarrik hori ja kontatuko dugu etortzen den momentuan, baina baita ere esan behar dugu Twitchen hasten garela emisio, bueno, ez berriak zen eta pasaden denboraldian baita ere emisioak egiten genituen Twitchen, baina pizka bat aldatu dugu formatua, orain ja Twitchen afiliatuaren programan sartuta, eta posible da gurekin mezuak zuzenean hor bidaltzea, hori da? Hori egia da, sarean zehar grabatzen dugun bitartean Twitchen emititzen dugu eta mezuren bat agertzen... Orain gure hankak sartzea kritikatu aldituzue zuzenean. Hori egia da. Mezuak komentatuko irakurriko ditugu, mezuren
misioren bat badago, pasaren denboraldian noizbait ere horrelakoa egin genuen, eta egia da Twitchen emisioak jarraituko ditugula Euskadi Digitaleko kanalean. Euskadi Digitaleko baliabideetan ere gaude, konkretuki Patreon horrian, ere sarean zearen ekoizpena eta orokorrean Euskadi Digitalen ekoizpena sustatu nahi baduzue, hor gaude ere patreon.com/euskadigital. Sarean zehareko arpidetza 2 eurokoa da, eta Euskadi Digital guztiaren arpidetza 5 eurokoa da, beraz, bi bide daude gurekin, gure baliabide ekonomikoak pizkat sustatzeko eta Mecenas egiteko hori da, eta laguntzeko saio hauek aurrera eramatea. Orduan, egia da, gai ekonomikoa eta Twitchekin Amazon Prime badaukazu, ni bezala ez du euro bat kostatuko. Doakoa da arpidetza. Hori egia da, guri uste dut 2 euro dolako zerbait ematen dizkigutela, eta egiten duenarentzat arpidetza doakoa da. Edo zein laguntza eskertzen da. Hori da. Bueno, Borja, dirua eskatuz aparte. Ez dugu hori egingo jau denboraldiaren zehar, lehenengo programadea esateko, azkenengoan eskerrak emateko, eta ja. Ondo iruditzen zait. Orokorrean ze moduz janda uda, ze egin duzuz, ze lan orokorrean? Bueno, lan asko, baina euro gutxi esaten den bezala. Asko baina euro gutxi. Baina, bueno, udan normala da hori. Gauza asko egiten dituzu, baina lanean esain beste eta ordaintzeskoak ez dira baita ere asko. Baina ondo. Esango dugu ondo egon dela uda hau. Ze pobre garen, de verdad, hau ezin eskoa da. Norbait agertu behar da hemen, baina ez 2 euro eta diru kantitate handia jartzeko. En fin, batez ere nire edukaioa ordaintzeko mesedez. Ez que hau ez ikusiko da. Telemaratoi bat egingo duzu, ja. Bai, nire burua pobrezia saskatzeko mesedez, sartu dirua, hemen dagoen, justo hemen behan dagoen akontu korrontean. Bueno, programa honen teknologia atalean, ja, teknologiari buruz hitz egiterakoan. Bai. Nondik hasi nahi? Gaian sartuko gara. Eta sartuko gara udan gertatu den gauza bat komentatuz, gutxi gora bera denboraldia bukatzerakoan ja merdi komentatuta zegoena, hasi ginen kontatzen MásMóvil Euskaltel erosi nahi zuela eta eskaintza publiko bat egin zuela, eta ja udan zehar eskaintza hori burutu dute, uste dut 188aren Jadanik 188 eskuratu dute. Bai, akzio guztien ia guztia erosi dute, eta uste dut kasu horietan CNMV-ari eskatu aldiote beste balore guztiak 102 hori ordainketa forzosa olako zerbait, ez dakit nola ditzen den, baina alako zerbait, orduan praktikan Euskaltel ja MásMóvilen eskuetan dago. Horrek esan nahi du aldaketak egiten hasi direla, uste dut presidente aldatu dutela, baina hori meurez esaten dute ez dudarako gogoratzen, baina bai gogoratzen dudana, gainera ni aldaketa bat egin behar izan nuelako, izan da MásMóvilek Euskaltelen telebista zerbitzuan aldaketak egin ditula eta konkretuki zerbitzua pasatu duela bere taldearen beste enpresa bati. Bai, konkretuki hori da bereien lehen erabakietako bat, izan da, Euskalteli baita ere Galiziako zerbitzua eta Telekable Asturiasen zeukatena, oie zerbitzuak, beren telebista zerbitzua Agile Content enpresarekin, hori kanpora atera du, gaztelera esaten den externalizar edo, kanpora atera aldaketa egin du. Zerbitzu horiek emateko, 3 plataforma horiek,
hauek Agile TV-ri esleitu zaizkio, eta Bai. kanpoko hornitzaile hori aktiboak eta langileak barkatu 32 milioi euroren truke eskualdatuko zaizkio. Bai, hori izan da aldaketa esango dugu nagusiena. Horrek suposatzen du ere bezeroen datuak pasatu dituztela enpresa honi, Agile TV enpresari. Eta horretan justu izan da nire esperientzia, ni telebista neukan Euskaltelekin, baina ez zentzu... Orduan, mezu elektroniko hori heldu... Mezu elektroniko bat jaso nuen, prentzan ikusi eta minutu batzuk geroago, eta esan nuen, bueno, ni benetan, claro, kasu honetan... Zeintzuk dira kontsekuentziak? Kasu honetan kontua da, datuak pasatzen direla enpresa horri, eta horrek kontratuaren aldaketa suposatzen duenez, oportunitate bat sortzen da zerbitzu horren kontratua bertan bere usteko penalizaziorik gabe. Orduan, hori aprobetxatu nuen esateko, bueno, benetan telebista behar dut, eta kasu honetan esan nuen, bueno, ez dugu, etxean ez dugu Euskaltelen telebista ikusten, orduan, bajan emango du zerbitzu hau, aprobetxatuz kontratuaren aldaketa hau dagoela. Eta permanentzia... Permanentzia nuen, baina permanentzia ordaindu gabe, edo penalizazioa ordaindu gabe, kendu nuen Euskaltelen telebista. Beraz, uste dut... Interesgarria. Bai, uste dut... irabazi dudala zerbait. Printzipioz fakturan pizkat gutxiago ordaintzen dut. Gutxiago ordainduko duzu. Bueno, Inigo bezala ez bazara eta telebista zerbitzu hori mantendu nahi baduzu, jakin beharko duzu, ez dagoela tarifa aldaketarik egongo, ez da ere ekipamenduan aldaketarik ere, bakarrik Euskaltelek hornitzailearen telebista zerbitzuak fakturatzen jarraituko du bai, baina edozein konsulta baita ere ohiko kanalen bidez hartatuko dela. Orduan, zure kabuz ez dago aldaketarik. Ez dago aldaketarik Euskaltelen partez, azkenean da sistema interno bat esango genuke. Egia da, urrengo hilabetetan Euskaltelek egiten duen beste aldaketaren ondorioz dela haien sarea zuzeneko zuntzara pasatzen ari dutenez, FTTH-era pasatzen ari dutenez, dekodifikatzaile hoiek ja ez dutela antenaren konektorea erabiliko eta guztia internet bidez bidaliko da. Hartuko dutela, baina hori azkenean kontu internoak dira, zerbitzuari ez dio eraginik egiten. Aldaketa bat, kontsumitzaileak ez duena nabarituko, Agile Content enpresak Bizkaiara etorriko dela, eramango duela egoitzan, eta bertan berrikuntza teknologikoko zentro garrantzitsu bat sortuko duela, eta baita ere lantoki bat duela hor Bilbon. Orduan, enpresa honek Agile Content ekarriko ditu bere enpresa Bizkaiara. Bai, hainbat aktibo ekarriko dituzte Bizkaiara, lortzen dugu Euskalteleko egoitzan sartuko direla. Ogasunari importatuko zai, imaginatzen dut. Suposatzen dut baietz, baina benetan Agile Content, fijatzen bazara, Agile Content aipatzen dute eta ez Agile TV. Ni ez nago ziur zer den zer konkretuki MásMóvil benetan enpresa konglomeratu bat daukalako montatuta, eta ez dakit konkretuki Agile Content zerbitzuak ematen dituen enpresa den, edo beste enpresa bat den edukien ekoizpenaz arduratzen dena. Esan dutelako ere olako berrikuntza zentro bat martxan jarriko dutela eta bertoko ekoizpenak sustatuko dituztela. Egia da, Euskaltel adibidez martxan jarri duela hilabete gutxi EITB-rekin zine euskaraz edo horrelako zerbait eitzen zen zerbitzua, eduki asko, EITB-ren artxiboaren eduki asko
Euskalteleko bezeroentzat jartzeko. Orduan, ulertzen dut hildo horretatik jarraituko dutela, eta kasu honetan Agile Content enpresaren bitartez izango dela, baina ez dakit enpresa honek ere zerbitzuak ematen dituen, eta batez ere ogasunari inporta zaiona zerbitzu hoien beza hemen ordainduko baduten, adibidez Yoigoko bezero guztien telebista zerbitzuak. Nik esango nuke baietz. Lehenik eta behin bere goitza hemen Bizkaian badago, lehenengo pausu interesgarri bat da. Bueno, ja, bere fakturazioa handia bada, eta bere fakturazioen zati bat Bizkaiatik kanpo emoten bada, Bizkaiatik kanpo hor bere zergak ordainduko ditu, baina gutxienez Bizkaian egiten dena, Bizkaian ordainduko da, hori badakigu. Bai, baina hori gertatzen zen ere Euskaltel Bai. Euskaltel enpresarekin. Gutxienez esango dugu ez duela galduko. Bai, zentzu horretan aldaketarik ez dago. Azkenean, Agile hornitzaile, operagailontzako hornitzaile bat denez, eta zu ez duzunez Agileri aparte ezer ordaintzen, suposatzen da fiskalki zure fakturak emititzen dituela, zure operagailua, hau da, Maxmobil edo Yoigo, edo kasu honetan baina importantea da azkenean diru hori non geratzen da, hau da, zuk Euskalteli ordaintzen diozu, baina Euskalteleri hornitzaile bati Bizkaiatik kanpo dagoena, diru hori bukatzen du, non? Hori da gauza, hori da ogasunak ikusi nahi duena. Ez beza baizik eta ez dakit, bestelako... Diru mugimenduak orokorrean. Baita ere, diru mugimenduak eta lanpostuak eta ekonomia batez ere. Egunen batean eitzegin beharko genuke tiket bai buruz, hori baita ere dela movida fiskal teknologiko oso interesgarria. Urrengo gaia, Iñigo. Bai. Bai, urrengo gaiara sartuko gara, eta kasu honetan ere uda baino lehen komentatu genuen gai bat tratatuko dugu, gogoratuko duzue, Apple eta Epic Games arteko gatazka bat sortu zela. Apple, Fortnite konkretuki kaleratu zuelako bere Apple Storetik, esanez, haien aparteko salmentak egiten ari zituztela, hau da, hor diru mugimendu bat zegoela eta Apple bere zatia zuela jasotzen. Hortik aurrera publikoki sortu zen gatazka, baina baita ere epaitegietan sortutako gatazka. Gatazka hori lehenengo muga batera heldu da, baina ez da muga finala esango genuke. Lehenengo checkpointera heldu da dela lehenengo sententzia argitaratu dela. Esaten dut lehenengoa beti bezala epaitegien kontuetan rekursoa aurkeztu delako, orduan bigarren sententzia bat egongo da ziurrenik. Ziurrenik, bigarren sententzia bat egongo da. Baina, lehenengo sententzia horretan, basikoki Epic Gameseri arrazoia ematen zieten, baina Apple uste dut ez dela hemendik mugituko eta ez ditu aldaketak egingo, ezta? Kasun nahiko mamitsua izan zen, orain dela urte bat gutxi gora bera kontatu genuena, zen hau getatu zen pasaden urtearen udako denboraldian, non, zuk esan duzu kanporak eta bat izan zela, baina eske ostika da oso handi bat izan zen errealitatean. Pizka bat alderatu aldugun, imaginatu diskoteka batean atezainak hartzen zaitu alkondaratik eta botatzen zaitu horrela kanpora, zure etxera edo kalera. Ordun, zer egin zuen Fortnite, kasu honetan Fortnite bideojokoa Epic Games dela Fortnite kudeatzen duen enpresa,
Appleen salaketa bat jarri, demanda bat, eta epaiketara jun. Zergatik, esaten duelako, Appleek monopolio bat bezala kudeatzen duela bere plataforma, kasu honetan App Store dela sistema operatibo iOS erako hor daukasun aplikazio denda bakarra, dakigunez, ez dago aplikazio denda alternatibo bat, zure iPhonean aplikazioak izateko, nire ustez, ez dago beste aukerarik, ez da? Ezin duzu beste... Hala, modu independiente batean lortu aldituzu aplikazioak zure telefonoan jartzeko? Ez baduzu homebreak egiten, hau da, ez baduzu softwarea apurtzen edo aldatzen, ezin duzu aplikazioak beste leku batetik instalatu. Hor dago gakoa, ordun. Epic Games esan zuen Appleek monopolio bat desala kudeatzen zuela bere App Store. Appleek esaten zuena da, bai, oso ondo, baina hauek dira gure denda, eta nire dendan egon nahi bazara 130 uste duzela portzentaia eman behar didazu edozein diru sarrera ematen dizuenean, eta edozein diru sarrera esan nahi du, ez bakarrik zuk aplikazioa ordaintzen duzunean erosterako, baizik eta gero aplikazioa erabiltzerakoan, eta hori zen arazo nagusia, aplikazioa erabiltzerakoan Fortnite joko bat da, eta joku beste asko bezala, hor jokatzeko mikroordainketak edo ingelesez deitzen den bezala pay to win egin behar zenuen, nahi bazenun, baina bueno, hor zegoen aukera, eta hortik Epic Games hartzen zuen dirua zuzenean, eta ez zion Appleri beste portzentai bat ordaintzen. Eta Appleek esan nuen hemen baita ere nire portzentaia nahi dut, eta Epic Games ez, eta Appleek kanporatzen zaitut. Bai, hori izan zen gutxi gora bera pasaren denboraldian komentatutakoa. Bai, orduan, zer gertatu da? Lehen sententzia bat atera da, non epaiak esaten du, Epic Gamesek eta beste aplikazio batzuk, ez da lehenengo kasua, baina bueno, kasu honetan Epic Gamesek eskubidea daukala bere sisteman, bere erremintan, bere aplikazioan botoi bat jartzeko non bere zerbitzu propiotara bidaltzen zaitu horrelako ordainketak egiteko, eta hor leku horretan Appleek ezin dio zerga bat jarri, nola baita esan da, baita ere esaten du Appleek ez duela praktika monopolistiko bat atera, edo ez dela monopolio bat. Orduan, pizka bat, erdian geratu da, leku nahiko, bueno, ez dio bi aldeak ez dira geratu oso konforme. Egia da, sententzia hori argitaratu zenean, Apple prentza ohar bat argitaratu zuela esanez arrazoia zukatela, eta haiek irabazle izan zirela, Epic berdin jai zuen, eta justu urrengo minutuan biek ere errekurtsoa aurkeztu zuten. Batetik Apple nahi duelako bere zerga kakotxan artean hor jasotzea, eta Epic nahi duelako nun baiten jartzea Appleen praktika horiek monopolistikoak direla, eta aldi berean ere no esaten da bueltatu nahi da eta uste dut eskatu zutela sententzia baino lehen zerbait egin behar dela eskatzen duzunean epaileari ¿cómo se llama esto? Zer? Fianza es Concho. Eskatzen dio zuenean, bitartean, osea, sententzia argitaratzen duzun bitartean... Neurri provisionalak. Provisionalak. Vale. Hori, nora ditzen da? Wow. En castellano. Medidas provisionales cautelares. Cautelares, hori, Concho. Hori, uste dut ere, Epic horrelakoak eskatu zituela. Kautelasko neurriak eskatu zituela. Eta epaitaiak kasu honetan esan zuen, bueno, uste dut ezetz, bale? Osea, daiko bigarren berrikusi bat egingo dugula sententzia. Baina kontekstu hor jarri behar dugu, zergatik kautelasko neurriak, zeren kasu hau ez da oraindik bukatu, baina Epic Games App Storera bueltatu nahi da, eta momentuz Appleek esan duena ez, oraindik ez.
Eta oraindik ezer esan nahi du, errekurtso hau bukatu arte, zuk esara bueltatuko. Eta zenbat irauduko du hori? Hainbat urte ez dakigu, eta dirua galtzen dut bitartean. Claro. Hori da Epic Gamesen Bai. puntua edo haiek esaten dute hau galera ekonomikoak sortzen ari Eta ez da diola. gezurra. Ez da gezurra. Hore, bai, egia da. Egia da. Gero esan beharko genuke zein portzentaiakoa edo zein den kantitatea konkretuki, baina, bueno, bai, galera bat badago. Historianen bigarren kapitula, hirugarren aia urte batzuk barru, edo hilabete batzuk barru. Urrengo borroka izango dugu, ez dakigunen. Eta noiz? Hori da baita ere, hori, Epic esaten zuena, kautelasko neurriak eskatzerakoan esaten zuen, bueno, a ber, 5 urte gehiago emango badituzu, gutxi gora bera hori ematen duelako horrelako gatazka baten bigarren Apelazio sententzia errekurtso bat, errekurtsoa Amerikako estatu batuetan. konpontzea edo, Epic esaten zuen, bueno, ezin dut 5 urte horlegako tonteriarekin egon. Nor dakien, 5 urte barru zenbat pertsona ja jokatuko duke Fortniteen. Non egogo garen 5 urte barru, ez dakigu. Beste kontu batzuk komentatuz, ziurrenik urrengo berria ez dela berria izango pertsona askorentzako sufritu dutelako azken egunetan, zerbitzu oso erabiliak direlako eta bueno, jende asko erabiltzen eta erabiltzen duelako bai bere bizitzarako baita batzuetan ere lanerako. Eta ez da oso gomendagarria. WhatsApp, Facebook eta Instagramen eroriari buruz hitz egiten ari dugu. Hirurak pasaden lauan arazoak sufritu zituztelako gutxi gora bera Espainiako arratsalde erditik gauera arte hor 6 ordutan zerbitzu barik egon ziren 3 sare sozialak. Bai, Facebookoko konpainiako 3 plataforma horiek 6 ordu zerbitzurik gabe egon dira pasaden astelenean, konpainiaren datu zentroen arteko trafikoa koordinatzen duen routerren konfigurazioan izandako aldaketaren ondorioz. Hau da, ez da lehen aldia WhatsApp erortzen denean, edo Facebook edo agian Instagramekin ez da hainbeste gertatu, edo ez dugu hainbeste ikusi prentzan, baina kasu pizka bat desberdina izan da une honetan, zehazki zerbitzuaren beherakada konpainiako datu zentroen arteko sareko trafikoa koordinatzen duen bideratzaileen konfigurazioan izandako aldaketen ondorioz gertatu zen. Eta horrek trafikoa eten zuen. Baina hori nola esplikatu dezakezu interneteko trafikoa da sareak funtzionaten... Interneteko trafikoa editzen da, benetazko trafikoarekin alde asko dituelako. Egia da ez dela WhatsAppen normalean gertatzen diren erorketak bezala, hau da ez da bapatean zerbitzari bat pikutara joan eta jazta, baizik eta kasu honetan trafikoaren kontua izan zen eta konkretuki ruten kontua izan zen. Badago protokolo bat deitzen dela BGP, balio duena ruta handiak egiteko. Hau da, interneten bi ruta motak desberdintzen dira, batetik DNS deitzen direnak, direla azkenean esango genuke, hiri edo herri baten izena eta bere kokapena, eta gero daude beste batzuk deitzen direnak BGP. BGP ruta horiek esaten dute trafikoarekin errepiden
simil hori jarraituz, non dagoen errepide bat eta nora dijoan, eta zeintzuk diren bere irteera guztiak. Orduan, kasu honetan, BGP ruta hauek aldatzerakoan, Facebookeko zerbitzariak ez zeuden, internetera zeuden konektatuta, baina inork ez zekien nola heldu horretara. Imagina adibidez, horrela, adibideren bat jarriz, bapatean, A78an, Gasteiztik Bilbora joateko, ez errepidea desagertzen dena, baizik eta kartel guztiak desagertzen dira. Orduan, bapatean, ez badakizu nola joan, Gasteizko irteerean ez du ezer jartzen, eta errepide osoan ez du ezer jartzen. Orduan, nora dijoa errepide hori? Ez dakizu. Horrelako zerbait gertatu zen, gainera, interneteko paketeak ez daukate memoria, ez dakite nora joan. Esan behar diozu, konkretuki, zein den haien urrengo elmuga, edo hobeto esana jarraitu behar duten urrengo seinalea. Orduan, simil horrekin, klaro, zu Gasteiztik irteten zinen, baina ez zenekin lehenengo desbideraketa horretan, eskuinera joan behar bazinen Iruñera edo rekto jarraitu altu berantz. Paketeak ez sekiten nora joan. Gasteizko lehenengo rotondan sartzen zen eta... Gasteizko lehenengo rotondan sartzen zen eta ezin zuen jarraitu. Horrelako zerbait. Orduan, ez da guztiz zuzena, teknikoki ez da guztiz zuzena egin dudan azalpena, baina gutxi gora bere ikusteko zer gertatu den. Claro, gainera, Facebook bere zerbitzari propietan dauzka bere zerbitzuak, baita zerbitzu internoak, baita korreoa, eta baita bere data centerretan dauzkaten segurtasun sistema guztiak txartelen verifikazioa barne. Orduan, gertatzen zen, autorizazioa zeukaten pertsonek ezin zutela data centerrera sartu, ezin zutelako, txartelak ezin joazten. Claro, eta horretaz aparte ere, aldaketa horiek egiten dituzten pertsonak normalean ez daude fizikoki data centerretan, bestela oso erreza izango zen konpontzea. Aldaketak... Ezin zuten sarraia gile bati deitu, torri eta atea ireki. Ez dakit nola sartu ziren. Suposatzen dut beste normalean segurtasun horrelako neurreak dira deitzen denan fail safe. Hau da, ez badoa, defektuz sartu alzara, sartzeko aukera izan behar duzulako. Edo behintzat, ateratzeko aukera. Eta horretaz aparte, claro, data centerera sartu ziren pertsonak ezekiten ze aldaketak egin. Orduan, aldi berean, gainera hau guztia komunikabideen bitartez jakin genuen, aldi berean norbait zegoela telefonoarekin beste pertsona batekin hitz egiten esan bueno, ze aldaketak egin behar ditut. Eta eskus egiten, hor data center batean. Gero ja, hori edatzen da, eta data center guztitan gordetzen da esarpen hori. Beitu ze gaizki zeuden gauza jendea SMS-ak erabili behar zituela. SMS-ak! Bueno, edo Telegram. Telegram! Baia! Telegram ere arazoak izan zituen, baina kasu honetan, hainbeste jende sartu zelako... Baina hori ziklikoa da. Beti WhatsApp erortzen denean jendea ja... Telegramera doa masan. Eta hori ja, masa hori, noski Telegramei arazoak ematen die. Baina hori beti getatzen da. Hori egia da. Hori izan zen Facebook, WhatsApp eta Instagramen kontuan. Dena den, ez da izan azken egunetan izan duten
arazo bakarra. Urrengo berria komentatu baino lehen esan behar dut, konpainia daukagu txatean, ja, gaizka hortik atera da, lehenik eta behin, arratsalde hon emateko, eskerrik asko gaizka hemen egoteagatik, eta baita ere, esateko, zenbat denbora ematen duzun Facebooken, Inigo. Zenbat denbora ematen dudan Facebooken? 0. Ja, bueno. Ni 0. Ni ez dut Facebook ukitzen esertarauko. Gainera, lasterbide bat neukan nire nabigatzelean, eta duela gutxi kendu dut, ez dudako Facebook erabili nahi. Baina, Instagram bai. Por cierto, gaizka dauenez txatean, esan behar diot, gaizka, bidali didazuna Instagramera argitaratu behar badut, esaidazu mesedes, ez dakidalako zer den. Ebe gaudelako. En fin, hori guztia esan da, Instagram eta Facebook ez dute polemika baztertu azken hilabetetan, eta kasu honetan, batez ere Instagrameko kasuan, gauza oso grabeak, oso larriak izan direlako. Instagramek eta konkretuki zuzendaritzan dauden kargu altuak badakitelako nerabentzat toksikoa delako, eta basikoki eukatu dutelako informazio hau dakitela, eta SRS egitea informazio honekin. Bai, badakigu edo bagenekien denbora asko komentatzen ari zen Instagramen zeukanen, arazoak, agian ez da plataforma bakarra horrelako arazoak dauzkana, baina The Wall Street Journal egunkari famatuak argitaratutako gaiari buruzko ikerketa bati erantzun egin behar izan diote, eta noski ikerketa horiek esaten zen Instagram nerabentza toksikoa dela, baita ere bere gorputz irudiaren arazoak sortzen dizkiela, eta beraiek esaten dute, beraiek inkestatu dituzte neska gazte gehienek, uste dutela Instagramek lagundu egiten diela kalte egin beharrean. Eta bueno, hori ja gauza pertsonalak dira, eta bakoitzaren beraien irudietan utziko ditugu, edo beraien iritzietan utziko ditugu Instagram eta bestelako aplikazioak, beste uste dut aldietan izan dugu aukera hitz egiteko, ez dakit, TikTokeri buruz, bestelako sare sozial bati buruz hitz egiteko, baina hor daude datuak, beste programa famatu, prentsako programa famatuak esaten zuen bezala, hor daude datuak eta zuek izango dira. Zuenak ondorioak. El objetivo, sarean zearen. Bueno, orokorrean egia da ikerketa hau esaten duena, eta arazo asko izaten ari ditugu bereziki Instagramekin, baina azkenean sare sozial guztietan hau gertatzen da. Larreagoa da TikTokeren kasua, baina hori ja beste gunean komentatuko dugu, baina azkenean sare sozial guztiak, Twitter pizkat gutxiago, Facebook eta Instagram askoz gehiago, egiten dute erabiltzailea behin eta berri sarean izatea, eta sarearen kontsumo oso handia sustatzen dute. Orduan, hortik aurrera arazo oso larriak sortu aldiete nerabei, baita ere hau gurasoen kontrola falta ere da, kasu askotan nerabei eta ume txikiei usten zaielako Instagram edo Facebook, batez Instagram, Facebook esan dut, Instagram erabiltzea kontrolik gabe, Instagram eta TikTok baita. Orduan, hor arazo asko daude, baina Instagram ezin du bere erantzukizun aukatu. Datuak pixka bat mai gainean jartzeko ikerketa honen arabera, neskan erabeen 22%ak esan zuen bere gorputzekin gaizki sentitzen zirenean Instagramek okerrago sentiarazi zituela, eta nerabentzako plataforma toksikotzat jo zuen. Bai, horrela da. Arazoa da, batez, arazoa gure gaur egun bizitzen dugun munduan, neskek orokorrean zati kaltegarriena jasotzen dute, baina mutiekin ere gertatzen da. Kontua ez da
Azkenean Instagram irudiaren sare soziala esan aldugu izan dela, eta irudia puntu zentral batean jarri duen, uste dut, lehenengo sare soziala zeren Instagramen atzean zeudenak Facebook edo 20 gogoratzen badugu guk horrelako adinak genukagun momentuan 20 existitzen zen eta jendeak hor igotzen zituen argazkiak ez zuen, baina ez zer ikusirik. Eta gaur pizka bat irudiaren eran gaude, irudia oso garrantzitsua da, eta horrelako kulturan ambiente edo ondorio toksikoak gertatu aldira, eta uste dut kultura horretan presidente edo batzarren nagusia da Instagram. Bai, horrela da, Facebooken edo 20 komentatu duzun bezala, irudiaren garrantzia ez zein nahin beste gauzak zeuden, hor, zegoen baita ere txata, mezuak, bideoa, nola ditzen zen Facebooken, tabloia edo... Bai, zure muro... Muroa eta bar, hainbat... Hor arazoa da zen zure bitzitza gehiagik kontatzea, baina ez... Bai, baina, bueno, hori idazten zenuen edo zenuen idazten. Bai. Baina... arazoak ere... Jendearekin hitz egitea, chat direkto, nigo goratzen dut 20 chat jarri zuen momentua, MSN Messenger bertan bera utzi zuela. Bai. Baina zertarako sartzen zinen, zure azkenengo argazkiak jartzeko, zure festa azkenengo asteburuan festa non jun ziren eta norekin egon, eta pizka jendearekin hitz egiteko klase eta gero. Bai, horrela da. Beste sare soziala buruz beste apunte bat eta gainera linkatuta dagoena da Facebookeko nerabeen portzentaia 19% jaitsi dela azken 2 urtetan. Ez gara oso sakonki datuetan sartuko, baina egia da irudia potere asko duela gaur egun. Joku horretan Instagram oso ondo kokatu da, TikTok ere, eta bueno, uste dut ere sare sozial hauek arduraren bat hartu behar dutela eta erantzukizunen bat hartu behar dutela ere. Hau da ekintza ondorioa, hau da bakarrik beste sare sozialeko aurrera pauso bat eman dutela honelako adina daukaten jendearekin, eta noski Facebook horrelakoa galdu du. Eta atzeraka doa, erabiltzaile gazteenen artean, bestelakoen, esan aldugu baita ere, baina hemen ez daude datuak. Eta erabiltzaileen erabe aktiboen euneko, zuk esan duzun bezala, 19 galdu du azken 2 urteetan, eta 2023an zifra honi euneko 45 gehiago murriztu daitezken beldur dira. Hau da, ez da hemen daukatera, baina baizik eta etorkizunean etorriko dena. Orduan, zer esango dugu? Facebook urrengo urteetan berakada gehiago egingo duela? Horrek dirudi, baina nik ez dauka honen kristalesko bola bat ikusteko etorkizuna. Ziurrenik gertatuko da. Baina, bueno, horiek Facebook eta Instagramen kontutxoak edo potere ekilibrio hori. Beste berri batzuk komentatuz eta formatu agian txikiagoan beste ataltxo bat egin behar dugulako, sarean ohiko entzuleak badakite ze geratzen zaigun, baina apunte txiki bat bezala, esan behar dugu Vodafone Espainian dituen da guztiak izteko prestatzen ari da, kasu honetan ere baten ondorio bat izango da, eta Vodafonek sindikatuei jakinarazi dienez, konpainiak gure herrialdean Espainian daukan 34 dendak izteko asmoa dute, bertan
237 pertsona ari dira lanean, eta kaleratze kolektiboaren kaleratze kolektibo horren parte izango dira, orokorrean konpainia guztian 500 pertsona kaleratuko dira. Horrek ez du esan nahi Vodafoneko dendak desagertuko direla, beste guztiak frankizia bezala jarraituko dute, baino Vodafonek ja ez ditu denda propioak haiek kudeatutak izango. Eta beste apuntetxo bat oso txikia izan da azken egunetan Windows 11 atera dela. Windows, Microsoft esaten zuena ez dutela beste sistemara gehiago bat sortuko, eta Windows 10 zure azken Windowsa izango dela. Windows 11 kaleratu dute horrela udan zehar, pin pam pun, eta kalean dago. Windows 11 konkretuki oso tikismikesa da, ezaugarri konkretu batzuk eskatzen dituelako, adibidez TPM 2.0 txipa, segurtasun txip bat dela, eta ez dagoela ordenagailu guztitan. Azken 3 urte gutxi gora bera, 3 urtetan bai sartu dela ordenagailuetan, baina beste ordenagailu guztitan ez da sartu, eta agian gama baxukoetan eta bar ez dago. Orduan, hor badago, konfiguratu alda Windows jakiteko hor dagoela, baina bestela, Windows 11 ezin duzu eguneratuko. Horretan ere kakotxak daude, eta iruzkin batzuk egin dezakegu, pertsona batzuk instalatu duterako haien 11 urteko, 11-12 urteko ordenagailuetan Windows 11, baina ez da orokorrena izango, eta Windows ez dizu eskainduko Windows 11 eguneratzea ez baduzu txip hori instalatuta ordenagailuan. Horrela izango da. Hori da, bestelako ezaugarrietan, adibidez 4 gigako RAM beharko duzu, Windows 10-en 1 edo 2 giga beharrean zeuzkan, edo, beste garrantzitsu bat, ez da hainbeste, baina, kuriositate bezala, Microsoft kontu bat izan beharko duzu Windows 11 instalazio eta konfigurazioa amaitu ahal izateko. Ez da horrela Windows 10-ean, zeren zure kontu propio bat izan zen ezakeen, eta orain ja Microsoften kontu bat eduki beharko da. Bestelako gauzak, zuk esan duzun bezala, TPM 2.0 txip hau, edo bestelako ezaugarri minimoak eskatu dituztenak, hau da sistemaren firmwarea UEFI, eta ez BIOS, eta horrelako gauzak, pizka bat, zure ezaugarriak ikusi beharko dituzu, ordenagailuaren karakteristikak eta kapasitateak instalatu baino lehen. Baita ere esan behar da, Microsoftek doako tresna bat eskaintzen duela, soilik deskargatu eta exekutatu behar duzuna, zure ordenagailua Windows 11-arekin bateragarria den jakiteko. Zoritxarrez bakarrik esatzen duen bada, edo ez bada, eta ez du esaten zergatik, zer falta zaizun. Gauzatxo batzu jartzen ditu, baina ez guztiak. Dena den, pena bat da, benetan Windows 10-ekin pizkat universalizatu zutelako Windowsaren esperientzia, hau da, azken 10 urtetako ordenagailu bat badaukazu, gutxi gora bera Windows 10 instalatu dezakezu. Windows 11 ez dakit konkretuki zein den helburua, Windowsaren publikoa murriztea edo ez dut edo... Galdera da ze ezaugarri berriak ekartzen dizu. Hau da, zertarako, nik Windows 10 badaukat, zertarako Windows 11, zer emango didate? Eta ez esan sekurtasun eguneraketak, hori ja bagenekiela. Titulol esango dizut. Ez daukagu titulol. Benetan ez dakit ze ekarriko duten. Orain badaukagu titulol. Bai?
Ez daukagu titulo. Zergatik ez daukagu titulo. Lehenengo programa eta ja lehenengo arazoak. Venga, izan behar dugu titulo. Orain bai. Mai da zuzumutxu bat. Bai, orain bai. Titulol. Titulol arazu teknikoak izaten ari ditu. Mesedez, bueltatu minutu gutxitan. Ez, broma, da titulol egingo dugu, batez ere nire aserrea, harridura edo sensazioren bat bilatzeko, ni suposetzen da ez dakidan berri batekin. Arazo bat dauka Borja beti, ni teknologiari buruzko berri asko irakurtzen ditu dara. Orduan, ikusiko dugu bere helburua betetzen duen edo ez. A ber, Inigo, ikusiko dugu. Zenbat aldiz erori zaizu zure telefonoa lurrera eta zure bizitza momentu honetan gelditu da eta zure bihotza eta upada momentu ikusi duzu... Erakutsiko dut kamerara nire mugikorraren funda, ze tamaina daukan, ze lodia den, vale? Mugikorrarekin konparatuz uste dut mugikor hau nahiko ondo dijoala funda honekin ez duela kalterik jasoko. Ba, funda hori baino aukera lodiagoak daude. Bai, badakit, Amazonen asko. Ba, beituz enpresa batek funda bat inventatu dute, deitzen dela AirTip. AirTip esan nahi du ingelesez throw your phone, hau da zure telefonoa bota, eta basikoki TYP, throw your phone, eta zure telefono basikoki pelota bat bezala espumarekin hor guztia jartzen dute, eta supentsatzen duzu, eta hori zertarako? Zer ez dut espumarekin pelota bat nire sakelako, nire poltsikoan gordeko. Claro. Zertarako da hori? Ba, zure telefonoarekin argazkiak eta bideoak egin alizateko zure telefonoa hor airera botatzen duzu, kamera jarrita, eta horrela kristongo bideoak egin ahalko dituzu zure telefono airean hor egan egiten duen momentuan. Egiten dituzu horrelako bideo, foto airekoak zure mugikorra botatzen. Bai, dron bat bezala, baina egan egin gabe. A ber, ni hau behin uste dut 10 urtekin egin nuen Siemens C55 bat neukala, esan nuen mugikorra hau ezin da puskatu. Eta uste dut 5-6 aldi bota nuela pareta baten kontra, eta agia zen ez zela puskatu. Orduan, bueno, uste dut hau ez dela edozin puntuan beharrezkoa. Osea, beraiek ez dute horrela publizitatzen, baina egia da zure telefono momentu batean oso aserre basaude eta pareta baten kontra bota nahi baduzu, baita ere posible dela hau erostea horrelako gauza egiteko. Saio hori bukaera emango diogu. Ez que ezin dut berri. Ba, zenekien edo ez? Ez nekien. Ez nekien. Lehenengo irabazten dut. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Onaino orduan sarean zehar 321 izan den denboraldiaren lehenengo saio
hau, beti bezala Borja Arbosarekin egin duguna, berrien atal honetan, Borja, eskerrik asko berri hauek ekartzeagatik. Kontutxoak dauzkagu hor kolokan adibidez USB-C'aren polemika eta beste gauza batzuk hor geratu dira, urrengo programan komentatzen ditugun. Bai, eta eskerrik asko zuri Inigo, entzule guztioi batez ere hemen Twitchen zuzenean egon zaretenak eta komentarioak utzi dituztenak, bai, komentatu du Gaizka, eta baita ere Snorlax, esan duela, euskera ez duela ulertzen, baina batez ere, baina hala ere, bai, saiatu da. Hor geratu da. Así que eskerrik asko Snorlax gurekin egoteagatik. Hori egia da. Eskerrik asko ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egon delako, eta baita erratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldeei saio honen emisioa posible egiteagatik. Beti bezala, badakizue gure saio guztiak daudela sareanzehar.eus webgunean, eta baita ere gu Twitterren gaudela, Facebooken eta Instagramen badirudi esetz, erortzen badira, ezin gara hor egon, sarean zehar gara Twitterren. Eskerrik asko saio hau entzuteagatik, espero dugu urrengo denboraldi honetan gurekin bat egitea 2 astetan behin, eta, 2 aste barru, esandakoa, bueltan egongo gara. Eskerrik asko, agur!